Helburuak dira gehien bat arazoak dituen personai eta bakardadean aurkitzen diren personai laguntzea. Hori da gure helburuikan nagusiena. Adineko pertsonak behaien osasuna eta kapasitateak galtzen dihoazten heinean, behaien beharrak gero eta handiagoak dira. Orduan, hau sama handiegia bihurtzen da zaintzaile batek bakarrik edo zaintzaile batzuk bakarrik etxean mantentzeko adineko pertsona hori. Eta guk ematen diuna da, pixkat lagundu edo sama hori eramaten lagundu eta euskarri bat eman pertsona horiei. Gure lana izan behar da, dauzkagun bazkideak eta bazkideak dira jubilatuak, pensionistak. Gure bazkideen aldeko egin daiteken guztia egitea. Momentu honetan hortikan egiten diren gauzak lotu daude edo aisialdiarekin eta bigarren helburua udalarekin koordinazio estua eramatea behar ditugunak gure aldetikan eta bazkideen aldetikan behar ditugunen baliabideak lortu ahal izateko. Pentsio, zaintza eta osasungintza publikoak eta duinak lortzea. Gaur egun, pensionista gehienok, batez ere emakumeak ez dute kobratzen gutxieneko pensio bat, 1.000 eurotik berako pensioa dituzte eta kaltetuenak emakumeak dira. DIA aparece como DIA, las siglas Detente y Ayuda. Entonces nuestra principal labor es ayudar a la ciudadanía, esa es la principal labor que tenemos. En el área social tenemos desplazamientos, cuando una persona tiene que hacer un desplazamiento y en su casa tiene barreras arquitectónicas, nosotros tenemos recursos que bajamos, subimos a esas personas y les acompañamos donde tenga que ir. Gure ekimenaren helburu nagusia da alde batetik pedagogia bat egitea orokorrean heriotzaren inguruan, ez? Apur bat jendeak galtzeko bildur hori, ez? Eta eukitzen duguna normalen heriotzakin. Kostan elkartea, kultur elkarte bat da, Urola Kostan, eta bi ekintza mota nagusi ditugu. Bata, hitzaldiak antolatzen ditugu, adituak ekartzen ditugu, gai askotaz hitz egiteko, musikaz, literaturaz, eta guzti dugu ekintza horiekin 3 helburu lortzen ditugula. Guri burua janztea, 2 elkarrekin harremanak hobetzea, eta 3 ondo pasatzea. Ekintza desberdinak eskaintzen ditugu, alde batetik fisikoa, gimnasiak eta fisioterapeuta badakau zentruan ariketa horiek inalizateko, bizikleta, espa bat ere bai badakau, eta bestaldetik badazkau ariketa kognitiboak esaten dianak, pixkat memoria lantzeko, kalkulua, hizkuntza, helburu desberdinakin. Gure elkartearen helburu garrantzitsuena da dementzia eta Alzheimerra duten pertsonai bizi-kalitatea hobetzea. Eta baita ere gaixotasuna doan pertsona eta familiai, zaintzaileai kontuan hartuta. Ekintza nagusienak ordezkaria eskaintzea da, defentsa ematea, informazioa zabaltzea eta jendeai sentsibilizatea. Eta elkarte mugimendu bat sortzea. Gehienez, aktibitate kulturalak egitea. Gero txoko hau ere badaukagu, baina gehienak dira aktibitate kulturalak egitea. Eskursituak hemen urrea, gero baita ere egiten ditu bertso afariak, konferentziak eta horrelako aktibitate guztiak. Guk dauzkagu bai Residentzia Santanan eta eguneko zentroan ere ordezkariak, hau da, bolontarsak joaten direnak eta ateatzen dituzte han preparatzen dizkiguten personak kalera paseatzea. Badaber zenbat residentek bisita ere oso gutxi izaten dituenak, ezta? Eta oso gutxi ateratzen dituenak bertatik. Orduan, eskerrak nagusilaneko laguntza horrei, horiek denak ertentzen dute.
momentu honetan da adina kontua dela eta suposatu egiten da, planteatu egiten da, bueno, jubilazio garaian da zer gertatzen da hortikan aurrera. Pues hortikan aurrera oraindik bizitza asko dago. Eta orduan nola antolatu, zer antolatu, modu organizatuan antolatzia eta estilo honetako taldeak edo elkarteak espaldin badaude zaila da. Eta gero jendeari protagonismo ematea. Jubilatu ingera bai, baina langabezian ez gera geratu. Azkenean, adineko pertsonak gero eta gehiago gea gizartean, ezta? Eta adinean gora goazen bezala, eta gure beharrak ere handiagoak dira zaintza beharrak. Orduan, pertsona horiek etxean mantentzeko, zaintza horiek etxean mantentzeko, familiei batzutan euskarri bat eman behar zaie. Hombre, nik esango nuke jendeak bilatzen duela, ez? Eta azkenean hau guztia datorrela eskaera batetik. Eta egin behar dugu kontu, azkenean zarautzen beste leku batzuetan bezala, batez ere lehenengo munduan, gizarteak zahartzen ari dela, ez? Eta segmentorik handiena dela adineko jendeana, ez? Orduan, argita garbi, eskaera gero eta handiago izaten dela. En la pandemia vimos que había muchas personas necesitadas, mucha soledad, y les ayudábamos pues, a hacer las compras, a hacer encargos, a recoger medicinas. Y bueno, a mí me parece que les hacemos visibles delante de la sociedad. Azken finean, egoiliarran desioak, nahiak eta helburuak zein dian aztertzen ditugu, behar soziosanitario batzuk aztertzen ditugu, eta gero familiai komunikatzen diogu, eta hiruran artean, elkarlanian, lortzen ditugu interbentzio plan batzuk eskaintzia gure egoiliarrai. Gaixotasuna diagnostikatzen dizuenean, persona aktiboa izatetik pasatzen da baztertua izatea, bai familietikan eta baitxare gizartetikan. Horregatik, saiatu behar gara danon artean kolektibo horrentzako gizarte hobea sortzen. Bai, oso importanteak dira zeren gainera zarautzen edadekoen ehunekoa oso altua da. Eta gainera halako ekintzekin inork ez dauka zertan etxean gelditu edo bakarrik sentitu. Zenbat eta elkarte gehiagon, bakoitza bere gauzakin, bere problemakin zuzentzen edo orduan zenbat eta gehiagon, aktibidade gehiagongo dira. Y ojalá hubiera bastantes más asociaciones como la nuestra, incluso más reivindicativos. Eta elkarren arteko harremana sortu. Ikusten dugu, harreman kontuarena oso importantea dela. Elkarren arteko loturak izan, irtetzerakoan da elkarren artean aukera izan ere hitz egiteko. Baina geroz eta importantea izango da elkarren artean bultzatu beharko duen voluntarioen lana. Orduan, honen bitartez, animatu, bazkide guzti animatu, egin behar dan lana merezi dula. Pertsona adindu batek normalian horrelako zentruekiko dakan irudia batzutan ez da positiboa izaten, ezta? Baina nik animateko nuke pertsona guztiak gerturatzea, ikustea, probatzea. Ikusi dut, inork ez dauka zertan etxean gelditu, bakarrik sentitu edo ezer ez egin dagoen aukerarekin. Elkarte mota diferente asko dira, baina denak daude prest eta irekiak jendea parte hartzeko. Hombre, guretzako nahiko genduke jende gehiago izatea. Eta jendea animatzen baldin bada, guk postuko gineke parte hartziak gure ekintza hauetan.